Entratu ginean lanera ezin genula jun, txipen puntu bat bai sartu zitzaigula, ez genekin oso ondo taldea nola antolatu, bilerak, genuen aldez aurretik aukera etxeko ordenadorea, laneko ordenadorera konektatzeko, eta horrela hasi ginean, hasieran pixkat galduta egia esan. Lehenengo gauzak bertan bera utzi behar izan genitunak izan ziren adibidez hegaztiak ezagutzeko tailerrak, irteerak, udaberrian hasten da natura berriro berpizten eta orduan izaten da momentu ona ibilbide gidatuak egiteko eta noski etxean sartu ginen eta guzti hori bertan bera gelditu zen. Gure lanaren parte handi bada herritarrak naturarekin harremanetan jartzea. Orduan momentu horretan gure hausnarketa izan zen zer egin dezakegu guk lantzen ditugun gaiak etxeetan landu ahal izateko. Eta orduan hortik tiraka, hasi ginen bideotxo bat prestatu genuen etxeetan nola egin azitegiak eta behintzak ikastetxeko baratzan ez bazan ere, etxean beste proposamen bat izan zen, hegaztiei janleku txikiak eraikitzea eta hortik hegaztien behaketan hastea, behatzen genituen espeziak datu base orokorretara bidali ahal izateko. Egin genituen bideotxo batzuk, kuliako bitxikeriak erakusten etxetik ikusi ahal izateko ere bai. Egin genituen bideotxoekin eta lortu genula pixkat gogo hori piztea. Proiekturen batean nabaritu dugu parte hartzea erraztu duela. Gipuzkoa mailan burutzen ditugun proiektuak adibidez, nik uste dut bilakaera oso positiboa izan dela. Balio izan digu atzeratuta genituen hainbat lan eguneratzen, eta ideia berriak sortzen ere jun dira. Adibidez, Kristinanean hilabeteko esku horriak ateratzen jungera. Aspalditik genbiltzan baso bainuen proiektu bat sustatu nahian, nik uste dut indartuta atera dela. Izan ere, naturguneak ezagutzea konbinatzen du naturgune horiek gure osasunaren gain daukaten eragin positiboarekin. Eta momentu honetan igual hori da behar izan duguna, ezta? Bai naturaz gozatzea eta baita naturak ematen digun ongizate hori berreskuratzea. Nik uste dut ikasketa polita izan dela hori denontzako.